nahi baldin bada saria eman ta hiru berso kantatzea. Komeniko da atzarra diri lokartzeko eskatzea. Beraino aiatu behan, kontiura bakarra ala erdiko indizionetan aiatu dana. Matez izuen, lotza etortzea! Zorroit euskara zantzi, berzek euskara maita herria gaitzetsi. Hizkuntza ta herria bere etxez doatzi, berek nahi raukute konprendi arazi. Bata bertzea gabe ez daizkela bizi.